bulegoko zuzendariarekin. Fuck. Bai. Kalera botako zaituen bulegoko zuzendariarekin, aita. Jode. Ezin zara normala izan? Asko kostatzen zaizu beste guztiak bezalakoa izatea. Besten kakak garbitxari utzi. Lan normal bat topatu. Harreman normal bat izatea. Hori baino ez dizut eskatzen. Bizitza normal bat, aita. Normala. Ni ahalegintzen ari naiz. Ondo zaude, Daniela? Zer gertatu da? Zerbait gaizki atera da, lehenengo egunean? Dena atera da gaizki. Egunontxiz, zer modu zaudete? Denak ondo? Bueno, ala espero dut. Gaur, berriro noa kampusera entxeatzera. Eta, venga ba, gero kontatuko bizkizuet gauzatxo gehiago. Eta bai, oso pozik nago, 2 egun besterik ez dira falta ostiraleko kontzerturako eta ez dakizue, benetan, zeinen ilusio egiten dian zuekin elkartzeak. Azkenan iritsi naiz nahi nuen lekura eta benetan oso zoriontsua naizela. Atentos, ze sorpresa pila bat prestatu ditut. Beraz, venga ba, entzun nahi zu ostiraleko kanta bat. Ba. Eromena naiz, zure begietan, ez naiz mutua. Ta ez dut izan nahi. Daniel. Zer egiten duzu hemen? Datorren urterako matrikula egitera etorri naiz. Ja, claro. Eta zergatik ez? Bueno, zoriontzu izatera ditzuli zinela uste nuen, sin más. Eta zuk ez alduzu klasean egon behar orain? Naiz itzuliko, aspertu egin naiz. Bizitza erreala, han kanpoan dago, Daniel. Bai, bizitza. Eta oskailu hutsak. Nik gitarra joko dut, ez teleberria aurkeztu. Kantaria izango naiz. Venga. Eta diska bat aterako dut, Bai. Eta dirua ipur-solotik aterako duzu, ala. Torri. Banku bat lapurtuko dut. Edo bi. Nahi duzu nirekin lapurtu? Baina zuk ze banku lapurtu behar duzu. Burua bere lekuan zenukala uste nuen. Bueno, ba. Matrikula egitera noa. Kartxelan sartzen zaituztenean, nik eman nahi dut albistea. Daniel, ostiraleko kontzertura etorriko zara, ezta? Daniela. Utsi bakean, aita, utsi bakean! Naskatuta nago bizitza puta honekin. Zergatik jartzen didazu guztia hain zaila. Zer egin dizut, nik?
Dena da zure errua, dena! Dena zure errua da, normal. Amak hanka egitea hemendik, normal. Isilik egon, aita! Amak hanka egin duenean isilik egon zara, ba, orduan? Ta nola biziko gara orain, Hostiarik ere ez duzu irabazten lan horretan. Noiz bilatuko duzu lan normal bat, noiz? Ta noiz arte egongo zara besten kaka garbitzen, noiz arte? Noiz portatuko zara gizon baten modura. Daniela, nire lan hau Zure lana kaka bat da! Kaka bat! Eta zu ere bai. Zergatik, aita, zergatik? Zergatik ezin zara normala izan. Zara konturatzen horrela ezin naizela, ni ere normala izan. En naiz sekula normala izango. En naiz sekula normala izango. Zure erruz. Badakizu batean ondakoazun. Daniela! Daniela! Daniel, zu eta ni? Ba ez dut uste ideia ona izango denik. Hirurok bazkaltzea, elkarrekin, bihar. Ez. Bueno, ba, enuke Daniela saldatu nahi, Barkatu, maitea, gero dituko izute, Leire? Bai, gero. Bai, berarte. Afaria prestatu dut. Ba, nik erosketak egin ditut. Ostu egingo da. Bai. Bankuko zuzendariarekin. Leirerekin. Eta nahi duzunik bihar bazkaltzea bankuko zuzendariarekin? Leirerekin. Kalera botako zaituen leirerekin? Erru ez da berea. Tipa horrekin maite mindu zara, ez? Hori da zure plana. Hemendik aurrera fakturak ordaintzeko, ez? Ez. Beste plan badaukat. Bankua lapurtuko dut, Oso erraz izango da, gainera. Garbitzen amaitu. Eta bulegoa ixteko orduan, ez dut alarma jarriko. Eta gero burua estalita bueltatuko naiz, nire giltzak erabiliko ditut sartzeko eta zaz, Leireren bulegora joango naiz. Zuzenean. 11 aldiz, 11 aldiz esan dio, nahiko arduragabea dela, bere armairuko tiradera horretan kriston diro peia bat gordetzea. Baina berak esaten dit, horrela erosoagoa dela, hurrengo egonean lanean hasteko, ze bestela, zain egoten dira, beti kutxa gotorra ireki arte, eta ezin diete ganorazko zerbitzu bat eman goizan goizatu zen agure gisa joi. Bilete guzti horiek hartuko ditut, eta ospa. Eta nik uste dut, faktura guztiak ordaindu ondoren, diru pixka bat geratuko zaigula oporretan joateko. Maitia? Nora joan nahiko zenuke oporretan. Burua pitxatu zaizue denei. Nola denei? Etxetik botako gaituzte azkenean, aita. Zer nahi duzu? Kalean lo egin? Leirek dio, egoera ekonomikoa hobetzen denean. Leirek? Leirek dio? Baldakizu Leirek zer egingo duen zuk fakturak ordaindu ezin dituzunean? Esan behar dizut nik, Badakizu nola bukatuko diren berriro gauzak, ezta? Barkatu. Baina iritzia da